Laura Bikario Lutierraren eskuartean altxorra. Samurtasunez aurrera doa Iparragirreren gitarra berritze lanetan. Iparragirrek Argentinan izandako garaian erosi zuela, jakin dugu barruan egilearen izena agertzen delako. Construida por esta persona, por el guitarrero Salvador Ramírez en Argentina. Entonces lo más probable es que haya coincidido allí con él. Gitarra erromantikoa erabili zuen musikari bera bezalakoa. Zenbat aldiz joko zuen Iparragirrek Gernikako Arbola abesti maitatua tresna honekin. Un honor, primero porque, claro, porque a quien perteneció y representa, y luego pues una responsabilidad. Juntetxeetara bueltatuko den gitarra Iparragirreren lagun mina izan zen Gernikako Arbola han eta hemen abesten. Argentinatik etorri ondoren, baina aldez aurretik esperientzia galantak izan zituen Iparragirrek Madriden adibidez, liburu honetan kontatuta. Exiliotik irten berri, Madrilen aurkeztu zuen Iparragirrek gudenok batzen gaituen abestia. Su aventura discurre en una época en la que la convulsión es tremenda. Agian Iparragirre etzen hasieran jabetu idatzi zuenaz, baina gero jendearen erantzuna sentitzean. Siempre fue un himno de consenso. Argentinan familia auzita gurera bueltatu zen sasoi korapilotsu hartan hil arte abesten jarraitzeko.